Hemen duzue aurtengo udako erakusketa berria, Kristina Enea parke bat irian. Baina nor zen Kristina? Kristina Brunetti da, Kristina Enea parkeari izena ematen dion emakume hau. Mandasko dukesa izan zen, bere senarra Fermin Lasalarekin batera, finka hau eta jauregi hau sortu zuena, eta hemen denbora gehien pasatu izan zuen emakumea. Erakusketa honetan, Mandasko dukesaren Kristina Brunettiren figuraren gainean argizpi bat jarri nahi dugu. Eta hemen, lursail honetan, Kristina Enea nola sortu zen ezagutuko duzue.